Egunon, eguerdion. Jainkoaren asmoak jakin eta aztertu nahi ez, hemen bildu zeraten fededun agurgarri hoi, eta segura irratiaren bidez egunero azterketa hortan laguntzen diguzuen lagun hoi, ongi etorri anaikorra. Bere seme alaben artean gerta daiteken zuzengabekeri eta zapalketarik ezin du onartu jainkoak. Ta bere ordezkakoak bidali ditu behin da berriz, bere bihotzaren asmoak agertzeko. Gizakiaren eta jainkoaren arteko harremana adierazteko, bi irudi erabili ohi ziren denbora luzean, testamentu zaharrean, pekatariarena eta epaile zorrotzarena. Harreman hori era berrian eta egokiagoan adierazten digu evangelioak. Aita errukitsuaren eta seme galduaren arteko harremana. Hartzaionaren eta ardi galduaren arteko harremana. Jesusen eta emakume pekatariaren arteko harremana. Botere zapaltzaileak ahaztuta, jainko aitaren errukia eta barkapenezko jokaera agertu nahi dizkigu Jesusek. Gaurko irakurgaietan erakutsiko zaigu jainko bihotzaren sentimentua zein den. Hasi dezagun gure otoitza eta eskaria abestuz zutik jarrita. Goazen elkarturik piztuta federa, argitan zabalik maitasun bidea. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizitza. Goazen elkarturik piztuta federa, argitan zabalik maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Senideok, gozoa eta bihotza pala den Jesu Kristoren doain betea zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, hementxe gaude jaunaren gana etorrita. Eukaristia honek bihotz berri gaitzala eta elkartu gaitzala estuago jaunarekin eta geure artean, sar gaitezen jaunak eskaintzen digun atsedenean. Jesus jauna, jende txiki eta xumeari atseden ematen diezuna. Erruki jauna, Jesus jauna, zeruko zure aita ezagutarazi diguzuna. Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, nekatu eta txekabetuak pozez arintzen dituzuna. Erruki jauna,
guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu, aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Denok, aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Hain jaundita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztiduna, gorezpen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zure semearen beheratzeaz, jaso egin duzu eroria zegoen mundua. Eman zeure fededunei egiazko pazko poza. Bekatuaren uztarpetik askatu dituzunek, goza dezatela betiko zoriona. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Seri. Lehenengo irakurgai hontan, Daviden ondorengoaren etorrera itxaro du profetak, baina garai bateko gerrero garailearen arrokeria kenduz. Baketsu eta apal dator jainkoak bidalitako erregea, esango digu Zacarías profetak. El portador de la eterna aspiración de justicia, de paz universal, del reinado de Dios en el mundo, viene humilde y pacífico. Escuchemos. Zakariasen profezia liburutik. Honela mintzo da jauna, postu biziro Sion hiri eder, egin irrintzi Jerusalen hiriburu. Ara,
Badatorkizu zeure erregea, zuzen eta garaile dator, apal eta asto baten gainean, astakume baten gainean. Berak kondatuko ditu Efraingo gudagurdiak eta Jerusalengo zaldiak. Hautsiko ditu gudaustaiak eta bakea iragarriko die nazioei. Itsasotik itsasora aginduko du, Eufrates ibaitik lurraren azken mugetaraino. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. jauna zure maitasuna, abestuko dut betiren beti. Denok, jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zure maitasun egintza kantatuko ditut beti. Zure leialtasuna iragarriko gizaldiz gizaldi. Bai aitortzen dut betiko erabakia dago, zeruan zure maitasuna. Sendo ezarria zure leialtasuna. Denok, jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zorionekoa zupozi goresten dakien herria. Zure argitan ibiliko da jauna. Zure izenean da egunero ala izen. Zure salbamen egintzaz arrotzen. Denok, jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Bigarren irakurgai hontan, espirituaz eta haragiaz ari zaigu San Paulo. Haragia aipatzean, gizakia bere nahi guztien mende esan nahi du. Zuek etzerate haragiaren menpean aurkitzen, espirituaren menpean baizik esaten die erromatarrei. Solamente si nos dejamos guiar por el espíritu, no por la carne, participaremos de la resurrección gloriosa de Cristo, dirá San Pablo a los romanos. Escuchemos. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, zuek ez zarete grina txarren menpean bizi, espirituaren menpean baizik, jainkoaren espiritua zuengan bizi bai da. Norbaitek Kristoren espiritua ez badu, hori ez da Kristorena. Jesus hilen artetik piztu zuen jainkoaren espiritua zuengan bizi bada, Kristo hilen artetik piztu zuenak berak biziaraziko ditu zuen gorputz hilkorrak ere, zuengan bizi den espirituaren bitartez. Zorretan gaude beraz zenideok, baina ez grina txarrekin horien arabera bizitzeko. Horrela bizitzen bazarete, hil egingo zarete, baina espirituaren bidez giza egintza gaiztoei uko egiten badiezue biziko zarete. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Eta
evangeliora goaz. Jesusen otoitzik politenetakoa dakar gaur evangelioak. Teologoek jakintsuak izango dira, baina ez ahal guztidunak jakituri horrengatik. Pertsona apalek, gizarteko jende arruntek, eleizako kide eta anai txikienek ere jainkoaren agerpena hartu dute, eta beraiei entzun behar zaie. Zatozten igana, bihotz bera naiz eta apala esango digu Jesusek evangelioan. Konfiantzaz jarri gaitezen Jesusen aurrean, adi eta erne, aleluia bestuz. Denok, aleluia. Bedenkatua zu aita zeru lurren jauna, zure reinuko misterioak jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zuen, bedenkatua zu baita zerulurren jauna. Gauza hauek jakintzuei eta burutsuei gorde eta jende xumeari agertu bedizkiozu. Bai, aita, hala izan duzu gogoko. Nire aitak dena eman dit eta ez du inor semea ezagutzen aita baizik. Ez da aita ere semea baizik, eta semeak agertu nahi dionak baizik. Zatozten igana nekatu eta zamatu guztio, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazue nire uztarria, eta ikasi nigandik gozoa eta bihotz apala bainaiz, eta aurkituko duzue zeuen harimentzako atsedena. Nire uztarria leuna bai da, eta nire zama harina. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, alleluia, alleluia.
Kristau senideok. Hemen gaude gure iganderoko batzarrean, Jesusen inguruan bildurik, bera gero zobeto eta gertuagotik ezagutu asmoz, eta batez ere berarengan, Jesusengan, geroz sendoago sinetsi asmoz, bere antzekoagoak izanez. Oraintxe, evangelioan entzun dizkiogun hitzak, bedeinkatua zu, aita, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde eta jende xumeari agertu baitizkiozu. Hala izan duzu gogoko. Hitz hauek barru-barrutik ulertzeko, zer testu ingurutan, zer girotan esan zituen Jesusek ikustea komeni zaigu. Jordan ibaian Joanen eskutik bataioa bekatariekin batera hartu ondoren, Jesusek bere bizitza publikoari ekiten dio prediku honekin. Bioz berri zaitezte, gainean baituzue jainkoaren erregetza. Prediku horrekin hurbiltzen zaio Jesus jendeari eta honako lezio hau erakusten saiatzen da. Nolako errege izatea erabaki duen jainkoak beren artean, gure artean. Hori argitzeko, Jesusek jokaera jakin batzuk nabarmenak hartzen ditu. Atentzioa emango dutenak, horien artean, hauek bereizten ditut. Gizarteko jende baztertuaren artera doa batez ere Jesus. Jende hau ondasunetan ez ezik, eziketan, erlijioan eta moralitatean ere pobrea izan ohi da. Orduan eta gaur. Jende honi juduek am-aretz deitzen zieten, lurreko jendea. Fariseu, lege maisu eta apaizen aldean jende ezjakina zen, eziketa gabea. Baina batez ere, jainkoaren legea gordetzen, betetzen ez zuen jendea. Ba, Jesus hoien artera doa batez ere. Jesus ez da saiatzen jende hau fariseu, lege maisu eta apaizen hartaldera ekartzen. Alderantziz. Moisesen jainko legeko zenbait agindu erraz uzten ditu bete gabe. Hala nola, larun bateko atsedena, baraua, garbikuntza errituak eta bar. Hirugarren jokaera, batez ere hau. Zergalari eta bekatari publikoek maikide hartzen dute Jesus. Eta hau gustura eta luze egon ohi da haiekin mahaian. Jokaera bera izan ohi du Jesusek, adibidez, prostitutekin. Jesus berehala atentzio handia ematen hasi zen jokaera honekin. Eta atentzio handia ez ezik, fariseu, lege maisu eta apaizei haserre bizia eragiten ere bai. Moisesi jainkoak emandako legea hausten ari zela uste baizuten. Haserre horrek eraginda honela deituko diote Jesusi. Azer tripazain eta mozkorra, zergalari eta bekatarien laguna. Hori baino gehiago ordea, bataiatu zuenak berak Joanek ere
duda egin zuen Jesusi buruz, eta kartzelan zegoela bere bi ikasle bidali zizkion galdera honekin. Zu altzara etortzekoa ala beste baten zain egon behar dugu. Jesusek eman zion erantzunetik azken zatitxo hau jasotzen dut. Behar zuei berri ona ematen zaie, eta zoriontsua sinesteko oztoporik niregan aurkitzen ez duena. Giza ikuspuntutik begiratuta, Jesusek ez zuen arrakasta handirik izan. Baina Jesusek ez zuen horregatik adorerik galdu. Tinko eutsi zion bere predikuari eta bere jokaerari. Eta inguruan sortutako gatazka eta kritika guzti hori ontzat zeukan Jesusek. Beharrezkotzat ematen zuen. Horregatik gaurko hitzak bedeinkatu bazuaita zerulurren jauna. Gauza hauek, hau da, Jesusen jokaera arraro ezoiko hori. Gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde eta jende xumeari agertu baitizkiozu. Bai, aita, hala izan duzu gogoko. Jesusek ez du esaten jende xumea, jende pobrea, jende bekataria, burutsuak baino hobeak direnik, ez du esaten. Jesusek esaten du bere aitak, zeruko jainkoak, gogoko izan duela berak nahi bezala jokatzea. Eta jende xume horri erregalatu nahi diola bere bihotza oso-osorik eta debalde. Gehixeago esan digu Jesusek ere, nire aitak dena eman dit, eta ez du inork semea ezagutzen aitak baizik. Ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi dionak baizik. Jesus semea da. Jainko aitak berari eman dio dena. Horregatik, Jesusek bakarrik ezagutzen ditu, gutako inork ez bezala, aitaren bihotza eta asmoak. Aita honen bihotza eta asmoak ustekabeko berri ona dira denontzat. Baina bekatariei bizitzaren pixu astunak zapalduta bizi direnei egundoko poza eragiten dien bezala, ustez jainkoaren berri badakitenei, fariseu, legemaizu eta barrei, haserre bizia eragiten die. Hau da, jainkoa nor eta nolakoa den ondo dakitela uste dutenentzat, eta besteei lurreko jende ez jakin utzi eta bekatariari jainkoaren dotrina erakusteko eta ezartzeko eskubidez sentitzen direnei, Jesusek esaten die, kontuz. Lehenago ikas itzazue behar bezala nolakoak diren nere aitaren bihotza eta bere asmoak. Jesusek eta karkigun berri honek poz eta askatasun ikaragarriak ditu berekin, baina jende xumearentzat bakarrik. Am aharetz lurreko jende ez jakin, bekatari, apal, edukaziorik gabeko, baztertu hoientzat bakarrik. Eta hau esan nahi da honekin, burutsuak eta jakintsuak, erlijioz itxura honekoak, Jesusen aitaren aurrean ez direla bekatari nabarmenak baino hobeak. Kristau senide, guzti hau
bizitza guztirako ikasgai dugu, berri on. Eta egunero irakatsi diezagukeena Jesus dugu, semea. Berarekin eta berarengan bizi gara. Eskertu diezaiogun bere aitaren berri ona guri ere etengabe eman nahi izateagatik. Eta ez dezagun baztertu Jesus hau, ikas diezaiogun berari bizitzaren benetazko jakituria eta pozbidea. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue jainko baita ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Seme alaben uste honez jo dezagun aitarengana, eta otoitz egin dezagun Elizaren alde eta munduko premia guztien alde. Entzun jauna eskatzen dizugu. Entzun jauna eskatzen dizugu. Eliza amaren alde, gizakiekiko jainkoaren maitasuna adieraz dezan, zintzoki eta atergabe. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Borondate honeko gizon emakume guztien alde, jaun berpiztuak erakuts diezaien, jaunarengan bakarri dagoela nahi duten bake eta atseden betea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Gaixo eta nahigabetuen alde, ez lanik, ez aterperik, ez daukatenen alde, inolako solidaritaterik jasotzen ez dutenen alde, ez dezaten etxi eta esku laguntzaile bat izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu. Gu guztion alde, gure gaixoen alde, ospaketa honetan atseden harturik, apaltasunez behartsuei atsedena eman diezaiegun. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna eskatzen dizugu.
zure maitasuna erakusteko bidali duzu zeure semea gure artera. Entzun gure eskariak eta emaguzu barne poza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ikusia dut zeru berria, ikusia lur berria. Lehengo zeru, lehengo lurrik, etzen gehiago ageri. Ikusia dut hiri santua, Jerusalem berria. Jainkoak handi zeruti jaisten, ezkon berria iduri. Denok? Lur berri eta zeru berria, jauna gaitu bat egingo. Lur berri eta zeru berria, harekin gera biziko. Negar guztiak begietatik ditut txukatuz kenduko. Eriotzerik, eritasunik ez da gehiago izango. Negar zotinik ez da entzungo, ez eta dolu, ez oiu. Beren minekin lehengo gauzak, betiko dira suntziku. Lur berri eta zeru berria, jauna gaitu bat egingo. Lur berri eta zeru berria, harekin gera biziko. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jainkoa gorsteko eta gizakia salbatzeko. Eskaintzen dizugun opari honek garbi gaitzala jauna, eta eraman egunetik egunera zerutar bizi berria geuregan agertzera. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunakan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zuk bakoitzari eta nori bere orduan eta moduan ematen diozu dagokiona, eta zeure Eliza miragarriro zaintzen duzu eta zuzentzen. Zuk beti diarduzu
Espiritu Santuaren indarrez, Elizari laguntzen, uste ona beti zugan jarririk, estualdian etengabe otoitz egin diezazun, eta pozaldian eskerrak eman, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santo, diremos siempre Zerulurak beteritazta, zuretik dira. Osana, Osana, zeruko jenetan. Edenkatu bat jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeruko jenetan. Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hileta piztu zerala jauna, zo berriz etorri arte, hau dugua Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere,
harritzazu zeure aurpegiaren argita. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virgina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gores zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko, aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedizure izena, etor bedizure reinua, egin bedizure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorra, guk ere geure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazun muziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen dozu ondoko pekatua. Errukin jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen dozu mondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen duzu mondoko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena. Zatozten igana, gozoa eta atseden emaile nauzuelako. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu izbat eta sendatu naiz.
Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Kanta dezagun denok. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Denok. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko eskua da indartsu, jaungoikoaren beso azkarrak nau altzatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Eskerra zuri jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitudana. Horra giltzarri da jarria, etxegileek baztertu zuten hormarria. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko jaunak du egin hori, guztia gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu ta alaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Egin dezagun otoiz. Mugarik gabeko zeure maitasunaren doainez janaritu gaituzu, jauna. Egizu lor ditzagula salbamen fruituak eta bizi gaitezela beti zu goresten. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Otzantasunez eta bihotzeko apaltasunez jantzi beharko du Jainkoaren agerpenean eta Kristoren salbamenean parte hartu nahi duenak. Sinesten badugu, ez dugu gure ahalmenez lortu sinismen hori. Evangelioa jarrera apalarekin hartu dugulako eta gure nekearen aringarri Jainkoa aukeratu dugulako baizik. Eutsi itxaropen sakon horri. Nahi duzuen arte, beste bat arte. Jauna zuekin Eta zure espirituaren Bebeinka zaitzatela jainko alguztidunak,
aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Arantzazuko abirtiña, zeruko erregin handia. Kendu pekatu danen arantzan, eman jaunaren grazia. Eman jaunaren grazia. Agur zenuen edertasuna, arrosa zuriko ia. Amaitu nire lorerik gainez, jangoiko berak jantzia. Arantzartean, arantzagabe, arantzan gora jaikia. Agurra patxo, mio miguña, graziberaren jargoia. Zoazte jaunaren